Kaixo lagunok, zuekin berriro ere Mari Maistra Euskaldun Ganora Bakoen kezkak eta zalantzak argitzeko prest. Arazo tekniko bat izan dugu erantzungailuan eta dagoeneko ezin dira bertan mezuak laga. Baina norbaitek ahozko mezurik utzi nahiko baligu, WhatsAppez ere egin dezake. Gure WhatsApparen zenbakia hauxe da, 666-888-992. Oso pozik jasoko ditugu zuen galderak. Hala egin digu Arratek, Zuiatik. Entzun dezagun. Txisatu! Baina, nola? Txisatu! Txisa egingo du! Horraitik! Ez txisatu! Ai, ama! Ta zer, berba asko egiten badu zer izango da? Itzatu! Ai, eta klasean loak hartzen badu zer egingo du? Lotu! Benetan. Txisatu. Txiza egin. Praketan txiza egin du. Kuleroetan txiza egin du. Pixa egin du. Gainean, baina txisatu. Hene bada, benetan. Arazo larria daukazu, baina ez 4 urteko alabak txisa egiten duelako, Ai, hene bada, tira. Uste dut, zuekin egin behar dudala zerbait berezia, Ara, Arrate, gauza bat esango dizut, gauza bat egingo dizut esan baino. Zurekin erritual bat egin behar dut. Ikusten ari naiz, zure aura zikin-zikina dagoela. Erdarakadaz betea! Beraz, hartuko dut katilu bat, eta arrautza bat, bai? Eta egingo dut. Bagabiga, igal, agaboga, segal, zaizoi, bele, armatiropun, iski, mirriski, gernapla, kolio, sopa, ikilizal, laurrup, edan edo klit, ikilik! Oskola ere bertan jauzi da, apurtu eginda. Ai, ze usain. Ai, neska. Erderakadak. Ai, tira, ikusiko duzu, hau egin ostean, nola dena hobeto irtengo zaizun, eta erdarakada gutxiago erabiliko dituzun. Ai, dena den mil esker mezua lagatzeagatik. Bai, eskerrik asko eta badakizu ze karakter daukadan, baina hala ere asko posten nau. Euskaraz egiten duzuelako. Ai, lagunok, Mikel Laboaren txapelak babes gaitzala guztiok. Eta ez ahaztu, euskararik onena hitz egiten dena. Agur!